Txirritazaleak egunon Larrañeko herrian gaude Basaburien errenai baita bortian, hain zuzen, aipatuko baituko egunko gomitarekin. Hau da, Robert Larrandabururekin egonen baikira, ez izenez pipas bezala ezaguna dena. Alpinista handia zeinek 3.000 egin dituen munduan betikuri suberoan gaini batez ere horren maite baitu bere provintzia. Haupa! Pipas, aspaldiko! Aspaldiko laguna untzan iza? Bai, untzan. Aiande untzan? Halako ungu bat izanik, halako bazter ederrak izanikan, hemen sorterian, hau da, Larrañe hire bizitzaren eta bidearen uturbuia. Ene begiak zabaltu dialaik, ene bi ama, bai, egiazkoa, eta amaini, alkarrekin behitzien. Eta beste begia keinu zolasek kampu izan izalaik, hebenko bortiak ikusitiazat. Odin txatzendik, aminia bortilat juitia, eta odin haietan ezian oaiko bidik. Odin hunez gaizak egiten gintian, eta altu bada, rotaik asenuk altu bada. Geo paiserat joan nintzen eta aita mekilan bizitzeat, arrazin herriaren deia gaitik, edo deiari esker, oberanik, eta erranduk eta hire aitak etzula betik huntza intelegatzen zer gaitik mendia hain maite huen. Bena, geo kambiatu. Bai, justo, zeden bakik ze, jentantako, aitantako eta olako generazionantako, bortila juiten zutian edo Artzain Joan, edo laneko, edo juiten zutian ondioka, ursoka, edo arrantzuka, edo olako gaizetan, beti berdezian zerbait jaman, ara ekarri borteitik. Aitak egiten, zentako ahatz juiten iz. Eta enel ekspedizionia junde nohelen, aitetamekin joan göntian arragoiat. Eta menditxipi bat egin ginean alkarrekin. Juiten gutzak, eta iaistin, ez ginean deuze, ez zarrenik, ez ondiok deus. Eta aitak erantzitadan zerbait zigar meiteuken nila, oai Robert, badakat eta senditzen diat, zentako hanbeste maite dukan bortia. Eta giazian. Mena bakik ze beste gaizabat aipatzen titiag Larrandaburuen aldetik, ama bortel eta mainulako duk, eta hanko betik berdik ezagutu bazterak nola dien, txut, eta ene aiztain eta mainulakuk, bakik zer egin zien urezko esteiantako, adin batetan, eskiz, bi eskik hartu zola funzion bortilat, eta bost paseuen nebiltea. Odin eltu bada hantik etxatzen dia zerbait, eltu bada. Ohiko zolan gutuk. Bakik zer den hoi guetako, duk Everesta. Bai, gue Everesta, zentako sentimentu hoi, bakik txipinin zalaik, beste Robertaekin, enaitainekin, fatura baitzen, manduaekin, duiten guntian ordin behaekin, eta ordin segutzak beti minibat eskuin esker ebilten. Gio 14 urtetan, 15 urtetan, duiten guntian laguneekin, Larrañeko inguia egin ginean, eta ego pentsatu ginean urruntxago berginela jun, ginean mendilat, urruntxago eta holasek ego amiketan izanik, eta ega, Marokine, Ipar Afriket. Geo Himalaiat berdian ikusi, ilikatu mendi hoik, ikusteko nazien eta padau kenian, bestaldeko jentekin izatez, Iruñako jente Gregorio Ariz, eta holako jente zumaitekin famatu zienak, eta guk eben amini bat ez ginean nula egin, nula montatu gaizahoik, eta kumint izan undian, bekin juiteko xixapangmaen egitea. Eta Iñaki de Ochoa, gaixoa hildena, naleuski, behakin guntian, eta lehen xantzaukenian, lehen sozimenen egitea, Tibet eskualdian.
Antiklanda biak azkartzenean, hegoaldeko igno. Dudaigabe zerbait egitea, iparraldean posibelik ezatekia zerbaiten egitea. Eta montatu ginean, ez da izeko lagun zumaitekin, montatu ginean gaxerbrum ultizar. Jiten behin, zagu egizen preparatzea. Azkaineko lagunaekin eginean eta zilen eta azkaineko laguna Fred Lafittekin alkarrekin egin ginean eta oan obi handiak bai, dudaigabe. Eta ordin Siboko lagun zumaitekin eta mertxekin egin ginean 7.600 metreko mendiko eskiekin. Bai. Eta hoi Uigur eskualdian. Uigur eskualdian eta. Hoi ikusiko baitugu artxibo bat, bada lagun mina huena eta zuri gaitzez zenduzena Arrate. Bai. Eta beha deja juntzian iparraldeko lehen espedizion izan zelaik Akonkagoetan. Eta gizela goxua zela eta egia zean. Odin goekin jintzian, eta beha urtzen duk tina gen gunelaik, beha jauz izan kampamentu bat. Bigerenetik laugerinelat jintzian barbatetan. Hirugaren doblatu hor. Bai, doblatu, zin azkarazian. Eta eman daiat foto bat nun agertzen gen gubiak alde bateetaik Arrata eta bestaldinik eta ikurina. Eta jonduk, mena, bihandiagu beti. Bihandiagu beti, bai. Halako mendietan, bakarka ere egin daiteke, niretzat agian erronka handiegi izango izateke, eta orduan, talde batetaz baliatzen zara, eta batez ere, kasu honetan, taldearen aportazio izango da aberasgarriena, ez? Eta emazte izatearena, horrela suertatu da, beste emazte bat ere pentsatzen izan zitekeera, baina, kasu honetan inaiz, eta, aguantatu egin beharko ditut guzti hauek, eta gustora pentsatzen ibiliko garela. Kasu egin ezakeben ederduk, eka? Bosmendieta, eta Sibeua, eta Baxena Farra hantik. Larraineko karrika. Robert, behaz, ze aipatu behar da, ze hitza erabil behar den. Bortia, mendia? Baduk licenza txipi bat Sibeun, mendiak apalegitutuk eta bortiak gainen, ordina. Egun bortin gutzak, eta ikusten dukan bezala, haua nola den, hebenko hartzainek untsa zagutzen dira hau hoi, lan hua mini bat eta bortia ez duk beti urdin. Lan hua da badiagu zumatalet hoi duk bortia. Grisa eta edera. Edera, abai dudaigabe. Mila grisa eta... Bai. Bortu zaletarzunak, eramanen zaitu eta edo hait, munduko hegatzerat, teilaturat. Eta beti izan duk eta goguan, denak partitzen gutuk, bena denak arrazinen. Hau dea zinezide filosofia. Bai, ez dukenia, ikuste diat gue lagunen filosofia ginean hoi dejaik, eta uste diat ez gutzak gihau hortane, uste diat espedizion bat hun berdik izan, eta hun izateko, partaide guziak abiatzen tutuk eta sustut arraziten. Hoi duk lehentarzuna. Bigeren gaizak, lagun bezala bagutzak, eta lagun arraziten. Edo habo. Eta hiugerenin pozizionin, nahi balin baduk, tina bat egin delaik, untsaduk, hiugerenin. Herri bat, mendi bat, hoi zinez important duk. Uste dia dena bortia duk, bortiak berdik bizi, eta bizitzeko berdik gentik. Eta hoi zinez important duk, enetako.
tinan heltzen izalaik uste diat hie batze sekretuan sartzen hiz. Ez duk hitzik gaiza hoien esplikatzeko, bakotza batik bere inbeiak eta uste bakotza kontendentina horren egitez. Emazte bat eranik, Christine Janin deitzen dena, beak frantzesez eraiten dik a chacun son Everest. Bakotza bere Everesta. Egun batez, errenen daia beste gaiza, oipintala joan dian, emazte batekin, lautan hogei tamar bat urte zitian. Eta behantako ametsa zian, oipintala juitian. Bere Everest egin ginean. Eta bakotzak badik bere Everestak. Bi usui ikusten ziazat. Bi usui. Yep, agur. Agur, izolak. Lagana burutaren artian niz, oai, hemen, osaba bat badugu, hilgoa beno gazteago. Robert bat eta Robert bi, orden zuri itza. Bai, hau helte, preposta, potiko jera helte. Eta gero almak begiat amini bat, etxik huzun bitzien paizeat, eta holazian tuntuhetan, eta ara hartu zela egibel, behan aminketzian. Preposta, triste bat uzian, eta potiko journik Robert journik. Robert txipi journik, eta gero dixin, urteoten buian, badiak urte baten eta difentzia, eta ni heltu, eta ni izan geho, Robert txipia, hau handi bat uzian. Zinez, historia ezera, Felixi, zien ama zenak eta amani zenak kontatu zidana. Hemen izan ginen neska iruneko magazinak egiten behitugu, beraz bat egin genuen Basaburiari buruz. Eta oai plazer dit beraz eta presentatzia artxibo honen zati bat. Même si l'on peut regretter les maisonnées d'autrefois, égayées par 6-7 enfants ou plus encore, il n'y a pas en Haute-Soule de place pour la nostalgie d'un passé forcément magnifié. Les temps étaient durs pour Félicie, mère de 6 enfants, dont le mari était postier à l'Arro. Il n'y avait pas de route, il n'y avait rien, quoi. Les paysans, de bon matin, ils se levaient, les pauvres, avec la faux, jusqu'au jour. Et puis, dans la journée, travailler. Après, sur le dos, il fallait rentrer ce qu'ils avaient. Et maintenant, avec tout, avec les machines, ils se mettent au volant, et puis, pitipim, patapam, c'est vite fait. Mais c'est malheureux, il y a beaucoup de célibataires à l'Arro. Il faudrait qu'il vienne quelques filles. Badituzte Larrainen eta zien familian kantu sartzea dela kasik arnasa hatz hartzea bezala, ez da? Piero, aspaldiko tradizionea zien artian. Badiko urte zumait hasi gira. Nik ene partetik badik hoita 4 urte oldaran nahi nizala. Eta artien egineak besteike, pastual eta beste kantaldi eta oanoe botzami bat badiago eta egineak etxeki hona haboxe. Batzuk familia zumait, hola herri zumaitetan, Larrainen bat besteik, goe familian egaduk apaidu bat egiten dugulaik eta maite dugula kantotxi birten igortia. Beraz, entzunen dugun kantua zurea dela, ez da? Ginean euskaletxin, handintzan, kantoe bat aizia. Eta hoai bekusi diat kanta izumaita maiten dien, jo bezala. Eta entzun diate nekusi txipi bat, antion Larandaburuk, nahi dila hartu rock mailan. Bena bizarra horiekin ez diat, zahar batekin. Ez pu rock mailan. Odin, bakik ze, eman endiak horlasek maite dugun bezala. Bon, presideia.
Aiziak ekarten dizu bostarioa edo pena. Aiziak ekarten dizu bostarioa edo pena. Itxasondotik mendi gainetik beti gotan badan. Zue fantesia jaun naizia, gu elur maitian. Gu elur maitia, herrikoa. Aizeak ekarten dizu bostarioa edo pena. Aizeak ekarten dizu bostarioa edo pena. Hegoarekin makilen pian ezura gogortu. Iparaldetik pena handian bihotzian sartu. Hola da euskaldunen sortian. Aizeak ekarten dizu bostarioa edo pena. Aizeak ekarten dizu bostarioa edo pena. Egun batez Euskal Herrian jinen daize berri bat. Emanen beitu justizia eta amodioa. Jenten oroen nahia. Aizeak ekarten dizu bostarioa edo pena. Aizeak ekarten... Seriuska dugu. Seriuska. Ez duk egin osola, ez duzu egin osola. Egin hon, berriz. Egin hun, adiskideak egin hun, ze berri dugu siberun. Beti geizan hon. Hauxe. Guetako bakik, aste henoz gazi badiagu merkatia bena geho junta egiten diagu heben pieienin eta holasek botik holako jente somaitekin goxuak dienak, zaharrak, gaztik, denak botik. Aita, juge ordin, Robert eta Mertxe lehen hauzuak. Bena lagunak Berhegazpian. Berhegazpian eta aizo eta adiskide. Nor da zuetako, Robert? Mendiko izale bat, hola, bortu izalea? Ameslariot. Zendako ameslari den? Buia beti horgaintidik. Zerbait plantatzen nahi duk beti, zerbait projet badit, zerbait pentsatzenik egiteko eta... Ze sentitu duzu, zuk beha mendi handi haietan ibili delaik? Pentsatu diat horri zen eta egin dina zinez gogorra zian. Hoi segur, Eta, nik jarraiki diat telefonaz eta hola, nun ebili den, berriak emaiten zitia eta nik hartzen etian. Interesatu ikuntian horro. Hain zuzen Mertxe behaz, aipatu duguna, Robert bortu handi haietan, altu haietan ibili delaik. Nura bizi izan duzu? Lehen aldikaz egiten du, deja momentu bat, jundera. Eta enetako gogorrago zen, jun zen bestaldeko jenteekin. Eta lehen hastian normalki behar zuzun telefona bat eta hasteoz behar ziren berriak eman. Bena telefona hoik ez zuzun sekulan ibili. Ordin lehen hastia deusez, normal da. Bigarrena deusez, normal da. Hirugarrena deusez, ordin egiten duzu amioat filosofia, ez baldi badia deitzen nahi dut erran gaiza kontza juten diela. Eta 5 aste edo 6 ez dakitzen bat, eta badakit neskan egun batez, goizeko 8 honetan lagun bat Iruñatik deitzen dut, eta zorionak! Eta zertako, Robert tontorra egin dut,
Ezkarrikaniz lehen berria badit. Gogorrago da ez berrik ez jakitea, eta gero baita ere Roberen aite eta amak betako gaiza berri bazuzun. Alaba baita ere, ordin denetain nahi duzu erran, ez, normal da, eta baina momentu bat baduzuz bere dudak, ordin, gogor, baina geho hasten duzu. Baizik gaizak politak eta eigerrak begiatzen duzu. Hoi da. Eta partikatu duzu behaz, pasione hori, mende zaletartzun hori, berarekin eta azkenean zuen bai, bortu eta gidaria behitzira. Abenturak partikatu dituzue, baina bat, pixkat bortitza okerrez banago, Nepalen lurikara bat gertatu behitzen. Eta hantzinieten, biak. Eta gero nik betik erraiten dit hoik, hemen baldin magia da Nepaleko gentiak entak. Zeren behek helkidi antik, egia erraiteko. Beti gue laguntzeko prest zutian. Niko hitzenuk baginean gida bat guekin, bere familia kanpu, deuzelo giteko, bena guekin egon zian. Guekin egon zian oso profesionala, mena uste diat ezian profesionala. Bihotza behitzin hola eta uste diat Nepaleko jentek, uste diat bihotzin diela holako gaizak eta uste diat ikasgai hanitz ukentiagu han, uste diat. Batekizi zer dian, hoik? Elur antxartzeko. Elur, ez lerratzeko. Eta krampoia bat, bestia, ene zankuetan baitzen, sartu da bestian. Eta erori naiz. Baina banuen soka batenekin. Behare, bestenaz deuze. Bere mendikideari esker, bizirik atera da Pipas, baina eskularru galdurik 3 herri hormatu dira. Halere, mendizaletasuna piztu da gazteen baitan. Behatz puntetan hogeiten aldute horma eta dena, eta hainitz maitatu behar da mendia, eta... Eta zuk egin nahi zenduke alako bidai bat egun batean, alako zaletasun bat piztu da zure baitan? Bai, batzuetan. Ametsak egin ditu batzuetan, joitea. 85ko artxibo hontan ikusten da nolako lotura dukan eta haurrekilan. Erregent hintzelako, bardin? Iakasle izan, eta bai, egia beti maite ukentiazat ze hoikiak ustia. Eta arrazin gienelaik, odin filma bat muntatu ginean, eta jakutsi haurrer. Eta filma hortan bazian bixede, bata ametsa jakustia jenter, guzier, baina beste gaiza bat haurekin, gaztekin, jakustia lagun sumaiten artean gaiza hanitz posible zela egitia, nahikunte bat bazelaik. Aholkuak ere bai emaitentuk eta hire klienter ezen beti erraten baitu kazu. Ezer da mendia eder bena kazu trampak baitu. Lehenik oskihunak eta berdien arropak, hoi lehentarzuna. Bigeren gaiza sustut hautzipi batekin besutan edo, bakik, gibeleko zaku batetan dielaik, aita edo amak. Ama berdin behotu dukek zeden ibilten beita. Haura ez, ordin kaso horrekin, eta geho, ez palin bat duk, untsa ezagutzen mendi, ez zuiten norbait batekin, beak ezagutzen din batekin, ordin, arzen duk, senda bat oso markatu dena. Eta galtzen balin bat duk bat, arrasiten iz, berlekilat, arratza maiteko bestia. Hoiluzkek nahi balin bat duk. Eta geho, bortia duk. Ordien eskerrik haniz zinez, Pipas, gurekin izanikan, eskertzen dut prefosta, laganaburu, laganeko klana, parte harturik, mertxe eta juge antzigabe noski. Hoai, urrentzeko, jautzi bat eginen dugu, ibarrien bestaldilat, San Juge ermitarat, gure emankizuna finitzera. San Juge fen ermita, desertian gorra da.
Espainala joaitea, handukene pausada, geberila zo egin eta asperena kardera. Espainala joaitea, handukene pausada, geberila zo egin eta asperena kardera.